Dagoeneko denok badakigu gosaria eguneroko jatordu garrantzitsuena dela. Beraz, ezinbestekoa da osasuntsua izatea. Gure ikastetxean 76ak egunero gozaltzen du, eta haietatik 70ak osasuntsu gozaltzen duela dio. Ikastetxean zehar galdetzen gabiltza edozein adin eta jatorrizkoei. Zein da zure gosari osasuntsua? Nire gosaria da esnea tostada arautsu batekin. Bueno, me llamo Julio y vine de Brasil y en mi desayuno como una cosa que se llama cuscús, pero no el cuscús de árabe, un cuscús son unas bolitas amarillas que se cocinan con agua hirviendo. Nire eguneroko gosaria da kafesne bat eta ogia oliba olioarekin. Hi, I'm Taylor, I'm Australian. So my typical breakfast and what I had this morning was porridge with cinnamon and honey in it, and then I had some raspberries on the side. Nire gosaria da esnea eta marrubiak. Ni Moldaviako naiz eta nire gosaria infusio bat da eta galletak. Nire gosaria da jogurra, fruta eta fruitu lehorrekin eta tortilla bat. Ni Bangladeseko naiz eta nire gosaria da ogi plano bat, arrautzekin eta batzuetan zukua. Ni gozaltzen dut tostada, tomate, urdaiazpiko eta aguakaterekin. Nire familia Marrokoz da eta hor gozaltzen da ogina fina, olio, estia eta ratia. Eskolan daukagun aniztasuna ikusita ekintza berezi bat egin nahi dugu. Bertako produktuak erabiliz, gosari hauek prestatzeko erronka hartu dugu.